Bale. Arratsalde on danoi. A ber, hemen gaude berriz ere, etxetik etxera egiten ditugun saio hoietako bat, beste bat, ja badijoaz batzuk, eta, bueno, gaur ere, maiatzan bata, langileen eguna, eta normalian, maiatzan batian, langileak kalian izatea protestan, ja ordu hontako normalian euren laguna arteko bazkaia gehien, da ondoreneko festan eta horrela izatea, eta betxu gaur, ara, zerk ekarri gaitun, zeuen aurrea, ezta? Ez zuten asko pentsatuko, nerekin hitz egitera prestatu dian Mutrikuko bi sindikalista hauek, gaur, holaxen alkarrekin aurrez aurre hon bihar gendunik, eta bueno, ezer baino lehen, hemen Mutrikuko udalak iriki digu leio hau, eta hause aprobetxatuta aurkeztuko dizkizuet gaurko nere bi solaskidiak. Alde batetik, hemen dakau, Patxi Zubizarreta, ametza, elako sindikatuko ordezkaria, eta hau ere, bere etxian dago. Lagunakinan festan ibili biharrian nun baiten. Arratsaldeon Patxi, ze mau zaude? Kaixo, arratsaldeon. Ondo, bueno, aurten plana aldaketa. Bilbo aldian Patxi hau eta Bazkaldu beharrian, gaur etxian txintxo. Hori da, ez da. Bai. Bueno, hoxen da importantia da ondo egotia, eta bazkaiana importantia da bazkaia izatia. Nun batzen, baina bazkaia. Hori da, Bazkaldu gabe ez nago goitzat. Bazkaria prestatu dut, da Bazkaldure bai. Hori da, mantenuta, hori importantia da, ondo egoteko. Eta beste alde batetik, hemen dakau Jon Basurko, Lab sindikatuko ordezkaria bea, eta hau ere etxian da, normala dan bezala. Arratsaldeon Jon, ze mau zaude? Zaude, ondo esan behar. Hobeto ongo inan, ospatzen beste nun baitxen, baina, bueno, hemen ere bagoz ospatzen. Hori da, ez da? Eta zu ere bazkalduta, Jon? Erdizka. Etorri nahi neako ez nakan bazkairikan, eta zekuken daukau goizian indeu ibilbide bat leharti baitxikan, eta etorri ganeako esan bazkairikan. Baina, bueno, eta entre itzaldi hau dalate ez dala, elkarrizketa hau dalate ez dala, urduri, azkenian hor genditzu da. Bueno, ospatzeko unia hartu deu, irikideu zerrezatxo bat, orduan, ondo. Lasai hartu, ze hemen ezer berezirik ez deu itxen, bakarrik itxen deu berriketan. Eta berriketan ikia, zuei tokatzen zaizuen ez behin baino gehiotan, eta hortan entrenamentu desentia dakazuen ez, ez dakit nola damaki zuen, lanian zaudeten, etxian zaudeten, maiatzen bata jau da, baina jondaneko 6-7 aste hauetan, COVID-19 dalata, konfinamentua dalata, ez dakit nundi zabiltzaten, etxeti zabiltzaten lanian, lanik ez tezuen eitzen eta bakarrik jandalo potolo zabiltzaten, zeuek hasi, nahi dezuena hasi eta bota bakoitzak beria. Bueno, jandalo ere bai, baina, bueno, txintxo aginduak betetzen ere bai, Egizateko aldaketa nahiko desentia da. Ni baina, azken bolada honetan, Hernani aldian abilen honekin, etxetik kanpoa ise 12 ordu pasatzen itxun, eta hoen golpea 10 minutu ertetzia erosketak itxe bakarrikan, pixkat txokantia. Baina, bueno, bestaldetikan lanare desente gehitu zaigu, eta etxetikan lania. Telefonua ipeauta eta ordenadoriei ipeauta. Ez hola bideo deixiak eta geixei ez, eta kamara aurrien ez gaur egotxuta, baina hitz behintzat asko itxeu egun nian ziar. Entrenatuta, eta ari, entre lan eta abar, bueno, klaustrofobia, gobiante hori ez tezu eukiko, ze azken batian, zuek bestela ere kanpoan lan egingo dezue, baina barruan ere bai. Bulegoen ere bai. Guk adibidez, sindikatuak hartu zoan neurri batzuk izan zana egoitza danak biztia, baina egoitzeta jun izan geha, telefonua hartu, jendia jarrera eman. Ze ditxezan, bazakigun krisizonek, bazakigun ez, badakigu zer gertatu dan, eta azkenian langilea beldurtuen dira, aldaketa pila bat etorri dira, izan da lan karga bat ikaragarria. Eta gure jarduna ez da justu telefonoz eta ordenadorez. Telefonoz igual bai, baina ordenadorez da bideodeiak eta horiek ez da pertsonalki egotia, beraiekin, kalian, poligonotan jun, eta, bueno, gelditzu zako dana astoratuta. Eta guk ere aldatzekoan ere lan
lanera horrek ere, azkenean sortu zako olako antzitate bat, niri behintzat pertsonalki, antzitate bat, ezer ez daunetxen bezala, ez? Ez dauna benetan nahi gauzaken, eta ezintasun hori bai, deu. Ja, baina, bueno, azken batian, premia dakan pertsona batek deituko dizue, eta zuek azken batian horri erantzun bat, irtenbide bat, lasaitzeko modu bat zehozer eskaini beharko diozue. Bai, eta bai eskaintzezako, baina aurrezko hori ezerrek ez dakentzen. Eta egoera larrixetan jendia dabanean benetan beldurtuta aurrez-aurre hortezanean badakizu benetan zer pasatzen zaion bere burutika. Eta holako, ez dakit, internet bidez edo bideo digin arabera, ez dizu nabaritzen benetan bere antzitatia ere zein da. Orduan, nortea ere afektatu etxen dio horre. Ja. Jonek esan duan bezala zaila da. Telefonoz eta WhatsAppare gaur egune asko ibiltzen da, baina gauzak ez dira berdin azaltzen, argitzen eta pixkat geixo kostatzea. Eta pixkat ansiedade hori ondo azaldu ezina, ondo defenditu ezina, eta hori pixkat sentitzen da, ez, itolarri hori. Zeuek ere hori nabaritzen dezu, ez, klaro, oain momentu hontan, hainbeste jendea, hainbeste egoera, hainbeste langabe gelditzia, eta horrek, erabatea espaldin bada bestea, lankarga zuei ekarriko zizuen, komunikatzeko arazuak ere bai, esan dezuena aurrez aurre pertsona ikusi eta lasaitu iten da. Ni behintzat, telefonua hartzen detenian, eta erantzuten ditenian, erantzun gailu batek, eta esaten dit. Nahi baldin badezu ez dakizeinekin egon, sakatu bat. Nahi badezu ez dakizeinekin egon, sakatu bi. Nahi badezu ez dakizeinekin egon, sakatu biru. Zuek olako zentraliteik ez dezu eukiko, ez da? Ze bestela jarra marroi. Hasi da hori zertaia gobiatuko zuela. Dakan zentralita da, pixka gero txue detxuko zut hori da, zentralita bat. Ez do, eta bai gehitxu nahi dut ere, aparte, zizonek ere, pertsona geha, familia dakau, eta guri ere zaintzalanen ardura bat ere badakau. Lehengo itxizemenak ikastetxiak izan zian, eta gure moztuak txikixak, esateko, gure umeetan erabiak etxian egon dira, eta zaintzalan horien enbiak dizu, eta izan da, orain diore, bakubaz pixka eta braitxen, baina izan da. Azkenean poza ematezoala esatez izuenian, haide egoitza eta hartu telefonu eta banua. Eta benetan, portatu diala, eta nik geniuna izan jendean akin, dut eta ametak berdine izango dala, umiak portatu ja, oso. Umia dira. Bai, zuk txikilloa eskazu, neria ja koskortuta daude, ja umiak ez dira, baina egia esateko meritua dake, ni azarratu iten naiz, nerekin daudenien askotan normala dan bezala, baina kristo meritu dakate, dakaten energia guztia, hemen 100 metro karratuko etxe baten pasatu beharra, normala da, ulertzeko da. Bai. Bueno, hor lehenengo bidea egin deu, bigarren pausotxo bat itxeko, eta gaur maiatzan lehena da, eta langileen eguna, eta pixka bat buruak freskatzen juteko, bakizue, hemen, maiatzan bat langileen eguna, baina nun dao hori, egun honen jatorria, nun dao egun honek ze histori daka, nundik dator langileen egun hau ospatu behar? Bueno, hor, 1886an Chicagoan gertatuakoren ondorioz dator, ez? Orduan grebak antolatu zian, egunian 8 ordu lan iteko eskaerarekin grebak antolatu zian, eta, enpresa asko bildu zian mobilizazioetara, eta zoritxarrez errepresioa ere izugarri izan zen, eta, horretikan greba bultzatzaileen batzuk fusilature egin zituzten, eta, hortikan dator. Poliki zabaltzen junda, herrialdiak, enpresak herrialdiak juntzian biltzen horretara, eta, 100 urte inguru dia, oantxe, Katalunian ere izan zala la canadiense, edo horre inguruan, horre 8 orduko lan egunak. 6 egun, 8 ordu egunian lan egiteko burrukak, eta horre ere, izugarrizko mobilizazio izan zian, da ordutikan aurrea dator 8 orduko
Eta pixka hortikan aurrea jondan mende hasieran ja erabak izan maiatzaren lehena langileen eguna eta jai egun ofizial bezala, ez? Bai, Jon, bota? Xelebre dan datu bat da, Chicagon gertatu zen hori, eta justo mundu danien ospatzen da, baina estatu batuetan ez da ospatzen maiatzaren lehena. Ospatuko dabe parte batzuk eta, ongo da, baina ez debe aurra etxen, ez? Eta gero bai maiatzaren lehenak ze bilakaera eukidoan. Maiatzaren lehena egun folkloriko bat bihurtu da, eta berez egun hori sortu zanean Chicagoko iraultza txiki hortan, hori izan, ez? Matxinadako dei bat izan zan benetan 8 ordu, eskatzia, 8 orduko lanaldi bat. Batedaki zenbat ordu sartuko zen, bueno, hemen ere... 14 izate zuten sartzen zituztela. Bai. Eta 8 orduko horrekin ekarri zuen errepresioanak eta munduan zihindar hartu doan, ez? Maiatzaren denak, gaur egun, esan behar deu, penaz, gure aldetikan penaz, ez dala, ja, burruka egun bat, o matxinada dei egun bat, baizik eta dala, jaidakat eta san o virgen, ez dakize bezala, ez? Orduan, eskat tristeziz, da, zaiatzen gea sindikatuok, maiatzaren lehena emati enfoke hori, bai, ametzak kostatzezako... Bai, hombre, aldarrikapen eguna izaten jarraitzeko, ez? Elkartasuna eta berdintasuna aldarrikatzeko eguna izaten segitzeko, baina bai, egizateko jendiak bai txip geixoaka, zubisa tokatzen da, kanpoan iko asteburu pasa, edo mendira, edo bizikletakin ez dakiz edo, bakoitza bere mundura, ez? Bai. Ni esan dizuen leheno, ni zarra naiz, eta 1968an hasi nintzen lanian, eta itxen itxun astian, 6 egun lana, goizta arratsalde. Eta, handik urte terdira, lortu gendun, sábado inglese. Sábado ingles. Jai, eta hori izan zen, kriston lorpena, ze horrela itxe gendun, 5 egun terdi. Zapatu arratsaldia, jai. Eta, bueno, hori izugarria izan zen, esaten dut, ez da gehiagan, ez do, amentxen, urre, neuk bizinun da. Osea, ez diala hori erreibindikazioak eta oain esaten da, 40 orduko lan hastia, ez da? 40 ordukoa, lako kontuta aiatzeko nahietan eta gabiltza, eta denbora gutxi dala oaindik, lan 8 ordu ez, 10 ordu eta normalak zianak lanaldia 10 orduko eitxia. Eta krisi garaietan eta baldintzak okertzen dianean, normalian beti izaten da, ez da, joera atzea berriz ere arindu biharrenian igual lan orduak eta atzea berriz, bai, baina intzazu estra bat, intzazu ez dakiz zer, eta olako joera horiek egoten dia, ez da? Olako egoera aldere besetan. Gizakiak azkenian, adibidez koronavirusen krisi honekin etxen doana, bildurra sortu. Bildurra tematizu danea, boz egituratuta erabatea, ez? Behartzen gaituzte ikastea, lanpostu bat eukitzia, etxe bat, hipoteka bat, segurtasun bat, komodidade bat, eta lanpostu batek hori dana ematen dizu, ekonomikoki. Orduan zen gertatzen da, gertatzen dana da, olako bildur baten aurrian esatizu da, txo. Eta langabe gelditzen naiz, hori dana erori etxen da, ez? Eta beldur horrek etxen dio jendia, langilea etxen disuena, da, bere baitzen sortzia, olako inefikazia bat, bere pertsonal arrazoi hori lanak aurrea ateatzeko. Hori da, sindikatua zailatzen geana azaleratzen, eskubidea diala, ez diala detailetxo batzuk, eskubidea dira. Bai, eta bizitzan, beti gertatzen den bezala, langileak atzera pauso bat etxen badu, bestiak bat aurrera etxen de. Eta orduan, danontzako egoera okerrea. Hor, 40 orduko lan hastiak, 35 orduko lan hastiak, gaur egun ere, jende pila bat izan, ordu estrak sartzen, eta asko eta asko kobratu gabe. Asko eta asko. Hori, bai, esaten dut, bagoaz beste nivel batzuta esaten dezuna, gainea duan erregalo lanian aizea. Eta ziurtasunik gabe hori egin da lanpostua finko eukiko dezula.
Ni hain naiz hori, nik ingo izut, bale, mesede hau, bale, ingo izut, baina, hau junda zakutik hartzea, eta zu ere, kalea da. Ta nik indeten uga, eta bai, baina berdin da, junda. Igual, Bat, esan Jon. Adoiz bat bintasuna deitzen dana, eta ni neunera salian langile izania fundizio baten bai opinoan, ez? Opinoan jende bat aizala ordu estrategia batzu sartzen, enpresi itxitzezan, esalgabe gelditzen ginen, eta esaten deu behar, ez, niri ez die botako. Nik zartu dut hemen, nik endeten presidentzio, ez? Eta esate izan azken finean, lehengua beha izan zakalea juten. Berroita urte zakan, ez paro egin beste ere ondoren ez ize, eta gelditzu zen, gero gixakua bakunen zan, ez? Beste bizi eder batea baldin bado, baina, eta esate izena, zin justu da, baina pentsan molde horien bai jarraitzen dugu gizakia. Bai, bildurrak, esan dezu lehen, zeuk esan dezu Jon hitza, bildurrak eragiten ditun kontuak dira. Bai. Bueno, pixka bat aldatu. Ni pixka bat jarri, pixka bat Jonek esan doan aritxikan, hombre, jendiak handiokan badauka konfiantza edo, bueno, osinisten deu iten ditugun aldarrikapenekin, mobilizazioetan, azkenengo urtarrilak 30ko greban, horren inguruen izan ziren mobilizazio guztiak, maiatzen lehenian kaliak betetze ditugu, mobilizazio nahiko potentiak izaten dira, orduan, jendiak bat iten du sindikatuak esaten duenakin eta sindikatuak aldarrikatzen duenakin. Naiz eta hori, bai, gero eta gehiago kostatzen zaigu, baina ez dugu esango langileak kepasan de todo, ez nola baita esatearen ez. Nik uste bai bultzatzea gaitxustela, egia da sirena jotzen duenean, relebu bukatzen denean, sirena jotzen duenean apirilako eta marrian igual hartu da beste nun baitea juten diala eta ez dikoa zela manifestazio baten pentsatzea, baina bueno, bai bat iten dela aldarrikapen orokorrekin. Eta ni bai nahi dut esan, ametsa eta, gu ezautzen geha, erritxik ezautzen ginalako, baina bai greba ipatu dugu, eta greba oroko bate ontzan gure erritxan, eta egon ginen alkarrekin, alkarranian enginen pensionistakin batea, eta beste hainbat eragilekin batea, gaztiak, eta banakin ez, eta egisa da, jendiek erantzun entzuan. Inoiz ez da ikusi mutuekun, inoiz ez, ze iasko greba feministan bai ikusi izan hainbeste jende, ez? Baina greba oroko hartan bai ikusi izan ere, erritxak erantzun entzuala, ez? Da esan pentsio bakarrik, ze gehitxu ginen beste pila aldarrikapen. Azken finean zan, bizitza kapitalaren kontra. Eta hor bado herri bat erantzun nahi doana. Bakarrikan bai igual, falta dala gehixo areagotzia aldaketa hori ere. Bai, nik askotan konturatzen naizena da, igual gure gazte garaian da zan, hau lortzeko hori ingo deu, hau lortzeko hori ingo deu, eta gero nire impresioa da, denbora gutxian, krisiak diala eta ez diala, hainbeste denboran eta hainbeste kostata lortutako lorpen horiek, ez da, langileen eskubide eta lorpen horiek, pizpas batien kentzen dizkizuela gainetik. Eta esatezu, joder, hainbeste alegin, hainbeste neke, hainbeste esfuerzo, kostata inda zeuek esaten dezuena, baintzan greba orokor bat eta jendia bildu zan da horrela, baina gero ez dao babesik, babes politikoik ez dao eiken dian lorpen horiek mantentzeko. Ulertzen, asko babesten da kapitala, nagusia, enpresak, ekonomia, berdin da nola eiken duen. Lanak akatartian eiken badu ere berdin da, baina badiju ekonomia. Oantzen ere, zerk behartzen gaitu alako presakin, eskopetauta irikita dana martxan jarri biarrontan, ez da? Piskat hori badau. Esan dezu, babes politikorik ez dagoela. Babes politikoa badao. Zeinentzako dan babes politikoa, ez? Claro. Hemen, zuk esan dezu, 78an lanien hasi zinen, lani orduan ia jaio berrian itzan. Baina, guk ezin gendun pentsatu ere egin soldatak enpresa berdinien lanien jarraituta geiztia zeonikan. Baina 2008ko krisi horren ondorioz,
soldata jeiste ziren, pentsa zema burruka kostatu izan zaigun, puntu erdia igotzia, puntu bat igotzia, eta golpea soldata jetxierak etorri ziren, 120kuak, 130kuak, eta, bueno, kaleratzekoak, azkenian, igual geizki izan dago, baina klinesa bezala erabiltzeko aukera dute gaur egun langilea, ez? Bai. Eta hori, azkenian esaten duzu hori hitz handia da, ez da? Hartuta, ez zaitut bihar da, bota, ez dago arazorik hori eitxeko. Eta gainea, legien barruan. Hori da, pixka, erotzen ez da? Legiak beraien zatozen da. Legiak beraiek etxetu, Ezkenean elite ekonomikoa kudeatzen duen jende hori doa agite politikotan. Orduan beraien erabiltzen daue. Eta gu ez geha konturatzen, langileok ez geha konturatzen, benetan erabiletxen gaituztela, pinezor bezala xe. Orduan, ez dakitz, hori da saiatzen geana, injustizia horiek, zatea pixkat, eta venga, ia danon altian, aldeun beste eredu bat ipini, zaila da. Oan dio jende pentsatzen doana, ez ni joa sekula zela da, eskua hainkaitxen doana, sekula ez. Ja, baina hori da. Bueno, gatozen maiatzen batean, pixka bat aldatzeko. Zuek urtero, maiatzen batean, hori, kaliak okupatzen dituzue, baster guztiak kartelez betetzen dituzue, eta eukitzen dezue beti, helbururen bat, leman bat, deiren bat, aurtengo maiatzen bateako lema bat euki dezue, talde bakoitzak zeuena, ez da? Zein izan da lema hori, eta zeatik jarri dezue hori? Bueno, gu jarri deun lema izan da, gure lanak mundua eraldatzen deu, eta bizitza erdigunea ere eman behar gara. Bizitza erdigunera nik usten deu, konpartitxu ginulan greban, bizitza erdigunera ere mate hortan, ze bai ikusten deu, gure bizitza usten ari gehala, eta ari gehala erabatea, esklabutza prozesu baten bakarrikan gu produktibo izateko. Ez zaintza laneako eskubideikan ez dakau benetan gure eskubide sozialak eta politikoak ere ez doz bermatuta, baina aparte berdin zailo hemen. Hemen importadoan bakarra kapitala da, dirua da. Berdin diogu ze arazo datan etxian, osasun gintzan, eta zera esateko beixo, koronavirusen honekin garbi gelditzu jala, azkeneko erreforma, zen murrizketak egin dituten, batez ere osasun gintzan, zen adak gelditzura osasun gintzan, dian murrizketakin, osasun gintza publikoa ez da balo oso zendo, eta hori guretzat izan beharko ditzakela primordiala hori zendotia. Hori zendotiak ez da nahi esan dana perfecto ondianen, baizik eta dana perfecto eta langileak ere beraien, ez dakit, egin biharrezko gauzak ere alizatia ondo, seguru, eta bintzat bideratu, beron lana ere. Gure aldetikan lema izan da bizitza gara, kapitalismoa sistema oso injustua da, eta agerian geratu da zaintza, osasuna, elikadura, garbitasuna, hoie diala funtzeskoak bizitzako, eta bueno, pixkat arratzaldeko 8 txaloitia ondo dago, lehioetatikan da balkoietatikan, baina kolektibo horren baldintzak hobetu beharra dago, ez? Gure helburua erantzun kolektibua bizitza defendatzeko, ez? Pixkat Jone komentatu duen bezala, bizitza erdigunien jarri, eta benetan funtzeskoa zer dan, hori aldarrikatu eta hori defendatu. Bai gehitxu nahi dut eta ez astutzeko ere, garbi gelditzu dela, zaintza lanetan, jarduten duen pertsona hori edanak, normalian sektore feminizatua dianak, oso sektore prekari badianak, dia emakumiak, dia oainak esentzialez dia ikusi ezertarako ez, eta oan esentziala dia. Baina hau bukatzen danean berriz ere zehitxuko dugu, baztertuta eta zapalduta. Eta bai da benetan gizartea ere esateko txalua 8 bai, baina mindikan 2 urtea ere gogoratu, etxian lanian, etxian zaintzen, etxian dozenak emakumia diala. Eta benetan eredu etereo patriarkal hori bingo zapotu diala, ez? Eta bero nomenez bani da etxalo etxen dut. Ez dut atetzen lehioa, baina gero nastuzian hona inbat gauza, eta ja ez dut atetzen lehioa, baina txalo etxen dituen nire barrutikan beraiei eta danoi.
Bai, beti esaten da osasunean nahi dian nahi, baina osasun gintza nahi dian bezala, aurrez, jendiekin aurrez lania nahi dan eozein, dao, gaitzan aurrian babesi gabe, eta gerora, badirudi, hasieran esan dut, ezta, oain badirudi, ospitaletan ere neurri hartu diela, eta gauzak lasaio, baina hasiera hartan, logikoa ez dana da, ilea gaixoak beste, gaixo zaintzaile, mediku, enfermero, zaharren etxetan, egoitzatan dauden jendia, zenbat jende zaintzan, osasun gintzan dagoena, zenbat jende kutsatu dan. Eta azken batean esaten da, osasun gintzan lana babestuta, bai, baina eta osasungintza, eta hori entzuten dugu hemen askotan, ez da? Osakidetza da punterua, ez daki zer, dana da, ez daki zer, bai, baina gero ustegabiak etortzen dianean, babes materiala falta deu, jendia, eta, klaro, babes materiala falta izatiak, etzaitu liberatzen, egin behar dezun lana ez betetzetik, ze lan hori bete egin behar dezu. Eske hori da, eske benetan langile horrek hartu den konpromisua izugarriz izan da, euren bizitza arriskuan jarri, eta gutanon onbiarrez lanian, eta esan duzun bezala, egoitzetakoak, osakidetza punterua eta dana, baina azkenian lehengo krisi txiki bat etorri denean hor ikusi dira gabezi guztiak, ez? Baina baita ere, garbitasunien nahi diana, horra azkenian ikusten da residentzia garbitu inberdia, denda garbitu inberdia, gauza garbitu inberdia, hor dendatan nahi dianak, lotzagarria, hor gertatu dian episodio hoiek, ez, triste hoiek, legia bota, eta kartela jarri etxe peonta ez etorri lotara. Orduan, nahi deuk kolektibo batek gu zaintzia, garbitzia, guri babesten egotia, baina gero gure ondora lotara ez etortzia. Gauza batzu dira oso tristiak eta penagarriak, ez? Gogorra, nahi iruditzen zat oso gogorrak, bai alde batetik, hori, babesgabetasun hori, eta hori batetik, eta gero, inguruan, hori, zer di horiek, baztertutako, nahi indiako haiek, bekastakoak esaten. Zeu nahi dezu, gero, zeu gaixotzen zeanian, jungozea eta beak atenditu bihartzaitu. Ta gero datorrenean, zuku, legendunak, garai bateko haiek. Hori da, Haiek, legendunak, eta zu legenduna eta zu fuera hemendik. A ber, zer noa jau berdeu, ez da? Noa jau berdeu. Bildurra ze irrazionala dan, ez da? Zenbat okertzen ditun gauzak. Bai gustako zaten esatia, ametzak esan doan bezala, eta zeuk ere bai, eta nik ere bai, ez? Lehen lerro hortan dozen pertsona horietan alanian, residentzian da. Hemen sortu da, olako, ez dakit, fama telebizibo bat izan da, oserri izan da, zein residentzia da lehen konfinatzen dana, gu konfinatu geha babesteko ez dakit zen, baina voluntarismo horren atzian, existitzen dugu ere, beste realidade bat, realidade hori da, jende askoi behartu dizuela, bere eskubidiak, zapustea. Esan ditzu, 15 egun gelditzu bihartzen hemen konfinatuta. Ezer esan aurretikan telebista kamara bat aurrean jarri dugu, egoitza erakutzite beta nahi dugu, ez ditzu galdetu aldan gelditzu bai ala ez. Espazia gelditzen, mehatxuak egun dia, gauzak egun dia. Orduan, txalo hori etxendanian ere, jende bat do bolontaris lana etxendoana, beste jende asko ere, voluntarismo horren baitxan behartu indizue. Eta asko bilurren txio da. Espadet esaten ez nahi gelditzen, kalea botako ere. Hori ez da. Eta hori dana indebe, egun osua jendia gozelago konfinatuta etxetan eta komunikabideak burua jaten gaituztelako. Hola erabiltzen nahi dira, hori injustua da. Pertsona batek eskubidea uki behar, noarte nahi doan, bere bizitza esponitxu. Esponitxu, bere bizitza da. Behar do, lanian hortan, eta bere bizitza da, eta behartu bak izan dira leku askotan. Egisa da, bat zela, zestua bezalako zestuen daban egoitza bat, sartu jala bolondrez da hori, baina gure eskualdian ezautu deu, Juan Kaltzada bezalako residentzia batean, jendia behartu eta sartu duena berta lanea. O konfinatzezea, o bestela zuk ikusi.
eta beldur horrekin ere nire zatirutza justuan ikan. Orduan, txalo etxeizu, baina gaur egin dezagun pixkatatu kritikata izan. Benetan jende hori bolondrez hartu da horta, ala presioak ondia. Behartu dituzte, bai. Bai, eta asko, bai. Baina batzuk, bai. Hori ere zalatzekoa da, gaur egun lehen lerruan dozen pertsona hori diarako guretzat importantiena, eta txalo etxen dixeo, telebistan, ze ondo, itxidi hau edana, gure helduak egongo di ondo zainduta, ja, baina beraie barak ere nortzu zaindu, eta behar duen ditue horrazartzea. Bai, eta askok daukate familia, eta jende baita ere, kutsatze beldur horrekin, beste jende batek esan duna, ni gustora jongo nitzaken ere familiana, baina nahi jodet, nun baiten gelditu lotan, deskantzatzen, neure etxea jonbiarrenia. Ze beste famili bat, beste jende bat arriskuan jartzen nahi, naiz ez dakit noaino naon kutsatuta, noaino ez naon kutsatuta. Pertsona bat neurri hortaino ailatzeko, ze ziurgabetasuna daka, ez da. Hori da, eske horrek adierazten du ze babes neurri falta daukaten leku askotan, eta sektore askotan. Behaiek beldurtuta daude eta nahi dute behaiek bakarrikan konfinatu, etxera jongabe, eta egunak pasa berdintzait hoteletan edo apartamentutan edo banatuta, ez gaixotzeko, ez kutsatzeko arrisku horrekin. Etxeko jendia, bai. Eta beste alde batetik zuk esan dezuna, Jon, hemen gaur egunean gauzak, ez, behitxo ze borondatetxu agertu dian hauek, eta hor da, eta kamaran aurrian jartzen dira horrelako irudiak, baina kamaran aurrian edo kamaratik ez dira agertzen, zenbait kasu horrela daudenak. Eta horiek igual gehiago dabiltza telefonoko sareetan, eta hor esaten dut nahiko, olako egoerak eta ere nahiko zabaldu dira, baina, klaro, ez daukate bestiak ematen duen gloria hori, ez da? Ze, klaro, azkenian, kriston gloriara jasotzen dituzte, eta igual, bai, borondatez badaude, edo. Zer esan duzuna hori? Ikusiko da, amendikan 2 urtean berriz, etortzen danean, honek krisialdi batea ere mango gaitxu. Ikusiko da, zer rekorte etxen duen, ikusiko da, jende hori koronavirusen tema, espero dut, noiz baitxe zendatzia, ikusiko da, jende hori nola gelditzen da, baina jende hori berriz ere isidia jungo da lanea. Osasun gintza, zaintza zaretan dabiltzen, zaintza lerrotan dabiltzen jende hori dana, horre danak, murrizketak iristen dianean ze moztuko dabe. Beraien, editi ekonomikoak ez da beraien, arek, musikinak moztuko da beste danena. Eta esango da, ikusiko da. Oan erresidentziako langileak, osasun gintza, bale. Gaina,amendikan 2 urtea esaten da benean ez do. Ez do, eta murriztuen biakia hori gertatu zano azkeneko krisialdian. Hospitale osasun gintzan emantzak kriston errekortia, eta gaur egun, etorri danean koronavirusen krisi zau, ikusi da garbita argi, genditxu da horze zikin keio honda. Hordak azu Gernika esaten nire eskualdien baitxan sartzen dalako. Gernikako azken sola inibu egin da daka, ez daka izatako, baina abiadura handiko trenentzako beti doridua. Eta abiadura handiko trena alimentatzen duen txiringito horien barruan, beti doz agintari politiko batzun, familiara lenguzu bat eta dana. Baina murrizketak egin osasun gintza publikotik amoztuko dabe, o hezkuntza publikotik amoztuko dabe, gure dirutika. Ez da, ikusiko da zela aurra etxen da. Bai, ni pentsatzen dut oain ikusin biharko da, ez da? Oain, jende gehiago kontratatuta egin dugu, estuasuna gainbestean jotxe estutu ditulako, ez da? Hau pixka bat lasaitzen danean, bapateko kontratu horiek danak etorri honea lanea, benka etorri lanea, zu karrera bukauta dakazu, egin da dakazu, mirra bukauta dakazu, etorri lanea. Nun bukatu behar de horiek guztia? Lasaitzen danean, ez dakit lasaitzen danean, Madrilen, ja, 100 profesional kaleratu dituzte. Ja. Madrilen, eta oandikan Madrilen arazo handia dago. Hemen ez dia hasi, horrela, ez dia hasi, horre onda mutua pribatu bat Gasteizen, 100 langile ertera bidali dituzte. Eta orain arte lanien egon dia laguntzen egoitzetan da gauzetan, eta hemen
hemen argi dago, behin pixka bat zuzentzen danean, berriz ere murrizketeta eta aurreztera datozela. Bai, hori pentsatzen dut hori alde batetik, eta bestetik, ikerketan aidan jendia, oain danak dia, eske ikerketa lagunduin behar da, ikerketa bultzain behar da, ikerketa, eta bueno, Euskal Herriko Unibertsitatean badirudi, aztela prueba bat hori, eta zenbat traba eta zenbat oztopo eta zenbat gauza jarri diren, ez da? Etxien indakoa itxuraz ez da ona, kanpotik ekarritakoa beti da hobia. Hau markak dia hauek, ez da? Eta ze soldatakin, soldata prekarioak inai dia lanian. Kanpotik ekarri produktu hori, baina seguru ongo dala, beno laguntxo bat, o intermediario seguru ongo dala norbait sortikan aketzen doan. Hola, zenatzen dizak. Argi dago interesa egon dela. Barkatu joan. Esateko hor egon da, test bat, eskuragarri, ibiltzeko. Zuetako norbait dizuet eza. Inguruan ez dut izue bat, ez. Hor baldin badoen, ez da balitxu izertako, azken finean tesak ez da balitxu izertako. Kopuru bat altzabo bat azeko. Ezan horrek ez dikuen goz. Baina altzatze hori etzako gustatzen. Gero itzen ditugu datuak aldatu eta beste gauza bat. Hori da. Portadore, o gaixo egon geha, eta hor da, kao, ez? Baina tesak, bai, hor doz, erabili, eta jendien lasaitzeko erabili behar baditzuzu erabili, baina ez, harek ez dien ere lagunenak. Harek ez dien nire kunia hoena. Hor bado negozio bat atzetik, maskariakin ikusi da, epixakin ikusi da, bueno, mesedez. Han lotzagarritxasun bat izan da. Neurrixak, osasun neurrixak ipintzako orduan, babes neurrixak ipintzako orduan, niri duitzezat ez dala egon, inorrez. Espainian niri, ordo eta petatzen gaitxu, baina amengo agintarixak ez dira, fin baterez. Eta onak dut ongertzen dut, egoera oso zaila dela, Onak, gauza bat eskan aharmen gelditzu, ja. Hor zarren egoitzen inguruan ere, arazoa aipatu duzu, eta hor eskaera intzan martxuen hasieran, ohandikan inorretzeuen kutsiatuta, lau diputazioi eskaera inzitzaien, bilera iteko eta ze babes neurri faltan ikusten genitun, beharrezkoak izango zirela, ez kutsatzeko, ez bertako residentiek eta ez da langileak ere. Kasurik ez ziguten egin eta horretorri da. Jonek esan duan bezala, ez da erresa, baina babes neurriak hartzeko konpromisorikan ere ez dute hartu. Hori da, ez? Hori, konpromisua gutxien ez, konpromisua baldin badao, ingo da, baina ez badao konpromisorik, hori gogorra da, Gogorrena hori da. Bai. Gogorrena da langileak ibilian bezala ibiltzia, ez? Segurtasun gabe lanea juten, jakin gabe junbiak nahi, seguru nua, ez nua, kontagia benget, dano daka, o heldu bat, o besteo zen kontagia aldena, junen biak nahi, ez nahi biak, bai, zukun biak zea zu, ez? Ze, zasi, nazta ibili deuen, Espainiako gobernuak ipini zuenen dekretuz, lehen etxibilartzean jardunak ziala, nola sartu zen, amengo gobernu ere sartu zen, esan ez, horiek ez. Metalurgia potenta zehitxun biak deulanian, zauden behar. Jendeana argaretian ibili deu. Ibili gaitxuzte txotxongilo batzu bezala. Eta hori, ez da justua. Hor, egoera laburtzen doana, igual izan da, ordiziko, residentziko irudi horiek bi basura poltzakin jantzita jendean nola hitudan lanian. Hori da egoitzetako egoera, baina baita ere, jonek aipatu duen bezala industrian eta jendea nola hasi behar izan doan lanian bate neurririk hartu gabe ez. Bai. Eta oain hori zen, neurrien kontu hortan gabiltzala, oain lanea bueltatu bihar da, oain irikin bihar dia, negozio txikiak, negozio handiak, jendiekin aurrez aurre lana itzen duen jendiak, irikin bihar ditu, pautaik ez dao, prozeduraik ez dao, nola babestu bihar da, nola ez da babestu bihar, istripuak daude, esaten dut, honek danetik ekarri du, ez da? Honen ondoren, batzuk hasi dira lan berri oraindik zenbat da, 15 egun lanian enpresak hasi ziala lanian,
istripuak sortu dira ja dagoenekoz, aldez aurretik dauden istripuak hor daude, Zaldibarko zabortegiko Jokin eta Alberton gorputzagan egongo dira, zaborrazpilan, esaten dut, horren guztian inguruan zuek ze balantza egiten dezue, ze reflexio egiten dezue, lana, osasuna, istripuak, pixka bat, bizitza esan dezuen ez dakarkizuela aurten maira pixka bat leman modura. Nik esango nuke gauza bat, gaizki ikusiko da kartela, pentsatzen dut. Oso ondo ikusten da. Ondo ikusten da, Jon. Nire pantalla, 29 gehi bi. Hemen koronavirusei detzixeu pandemia, baina hemen pandemia bakarra kapitalismoa da. Hau dana ez dauen koronavirusa. Hemen dozalde gartua, angel ditxu ja, ustelduta. Egon zan kriston augia, baina guan isiri da, desagertuta doz. Ez, desagertuta doz da badakigu bizirik ez dela topatuko ez. Hando zabor gisa, baina hau da azken finean, dana ez, hau da. Eta hau gertaren gola koronavirusa desagertu ondoren ere. Eta, ez da, goz garrantzia ematen oan langilea konbiarteala benetan babestuta lanea, baina ez koronavirusa, babestuta konbiartea ez gertatzeko lakoa. Eskubidea ukibigarte lanea, lanetikan, osasuntzu eta bizirik etorri, ez da gertatzen ez. Orduan, zen neurri hartu, ez dagokio guri hartzia neurri horiek. Guri dagokiguna burrukatzia hartu behar dauenak, bete dezaten benetan hartu behar dauen neurri horiek. Nigor, bi bereizketa ingo nuke ez, bat koronaviruse arte eta bestia ze pasatuan urtarrilen batetikan gaur egune arte. Hor, Jonek kartelien aipatu du bezala, 29 gehi bi. Kontzutan izan behar dugu, istripu horiek 3 hilabetetan izan diala. Heriotzak 3 hilabetetan, errekorren bidian gindoa zen. Iaz urte guztian 46-48 langile uruzain naiz hiltzean lan istriputan. Aurten erdia baino gehiago lehen 3 hilabetetan. Orduan, azkenian kriston triskantza aida gertatzen. Hemen argi dago etekinak kapitalismoarentzako etekinak gehiago balio dutela bizitza baino, eta nik uste hor lan bateratua egiten nahi gea gehiengo sindikala, BSK, eta lan bateratu egiten nahi gea, eta beti esaten duguna, ez lan erritmoak, eventualidadiak, azpikontratak, prekaridadiek azken finean hile egiten du, eta horrei babesteko neurriak hartu beharria. Ez da gure lana da langileak babestia eta exigitzia, instituzioei eta enpresei neurriak benetan hartzia. Proposamena pila bat india, hemen mutuak daude lan osasuna teorikamente babesteko, baina horiek badakigu zertara dikoazen, behaien etekinen bila dikoaz. Inspekzioa bikoiztu beharra dago, Europakin alderatuta inspektore erdia daude. Aipatzearen, koronavirusen asunto hau etorri zanean eta salaketak sartzen hasi ginenean inspekzioetara, Bizkaikoa erdipurdi, Arabakoa geizki eta Gipuzkoako inspekzioak geldik zegoen neurririk ez zutelako behaiek lanak egiteko. Inspektorea behaiek geldik zeuden behaientzako segurtasun neurririk ez zutelako. Orduan, hori da egoera biziduna orokorrian, langileek. Xerebridade bezala, ipinik ginen gehiago sindikalan izenean, justo Zaldibarko ekimenetan ibili ginean, ginen pankarta bat jarri, Marginako rotondan, ipitzezuan 16 gehi bi. Justo 16 gehi bi ipini eta konfinamendu neurriak etorri zidan, eta ezin izan deukalea atzo aldatu ginen, ez? Eta behatzi ginen deu. Eta horren gura bat emateun latza. Bai. Honek langile guztien geldialdia ekarri du, COVID-ak, azkenian dana gelditu da, ekonomia gelditu da, handia gelditu dira, txikia gelditu dira, ertaina gelditu dira. Eskualdian, bakoitza lanian zabitzaten eskualdian, dazkazuen datuen arabera, momentu hontan lana, parua, ertiak, nola dao hori, gutxi gora bera, ez dakit batek hemendik eta leharti bairazu Jon, horko kontuak aipatzen dituzu, eta ez dakit, zu lehen ibili zinan hemen deba aldeko hortan, ez da?
Gutxi gora bera nola da hor datuak, esaten dut, langabezi tasak, lantoki iztiak, ez iztiak, nola daude horiek? Bueno, langabezi tasa, momentu enten 12an dagoela esate dute, mutriku gutxi gora bera 9 inguruan dabil, eta eskualdiare 10 inguruan, ez? Nola dagoen lan egoera? Elikadura arluan lan ite dituen enpresak eta komertzioak eta gauzak normal lanean nahi dira, urrita, konservak eta honek eta lanien nahi dira, dendari txikiak, autonomuak eta danak geldik, eta makina herramienta, hemen Debabarrenian nahiko pixu daukana, momentuz aguantatzen nahi da, aberia ondirik gabe aguantatzen nahi da, baina baita ere pixu ondia daukamen automoziorako lan egiten duten enpresak, eta horiek daude nahiko kilikolo ertietan batzuk, enpresa batzuk aipatziarren, Irakarda, Anda, Rodiza eta Mutrikuarrak eta pixkate lanien nahi dien enpresa batzuk aipatziarren, eta beste batzuk, ja ertiak mai gainien jarrita negoziatzen astekotan, Ogmar eta RTS, eta hauek eta, horre murgilduta eta nahiko urduritasunean. Bizkate horrela esateko. Gero ni neu gaur egun Hernani aldian, Hernani eta Tolosa aldian abil, eta hor bizkate egoera ezberdina da, batez ere industria kimikuak eta paperbintzak pixu handiagoa dauka, hemen makina herramienta dakan bezala beste sektore batzu dira, eta horiek nahiko txukun momentu zaidia lanien, baina egia da poliki egunero ertiak eta gauzak planteatzen daudela. Bai, eta gero, hori, dendare txiki horiek eta horiek, azken batean, jende kopuru handia dala horiek betetzen duena ere. Langile kopuru handia dala. Horiek osatzen duena ere. Familiaz bertatik bizitzen diena. Hori ingurutan ikusiko ditzu. Hemen inguruan, nile harti busturi aldere ematen, baina, herrix eta behiratuta, herri txikixarea eta herriko negozioak dira. Hemen, suspertzen duenak ez, baina bizidan, familia bizi dira, eta horiek oso betzak, Enpiniko dituen milaka laguntza, esango dituen nahi duen dana, baina bezdake. Ni baina idetezan ere, badibidez nire eskualde horiek bisetan, baina mutrikuak pila bat dabitz, bai eskualdean, batez ere berritxu, markina, eta ondako horren gurutan, hor kimika dian nagusi, zikautxo balako enpresa matriz bezala, eta hori ere, doin zerridun baten, haren arabera, jokatzen nahi dira, eta jerrez partida bada, eta da ondisa txikixen kontra, eta moitxuko duen fitxak, eta fitxazko erori ingo dira. Orduan, ez da etorkizuna oso neuna izango. Hemen, Confebasken presioa atikan irikizian enpresa asko, irikizian agindu eman zen enpresa askontzako, baina Confebaskek ez du ordezkatzen benetan herrian pasatzen dena. Hemen inguru hontan enpresai gehienak enpresa deitziarren, azkenian dira autonomoak, herritarrak, behaien negoziotxua eta horren inguruan, eta horiek ez daude ordezkatuta Confebasken, Eta horrek aidia sufritzen, nik uste egoera hilarriena horrek aidia sufritzen, eta etorkizunea begira horiei lagundu behar zaie. Horre, Eusko Jaurlaritzak irikidun linea hori 3 milioi euro Euskadiko EAE, autonomia elkarteko autonomoi laguntzeko 3 milioiko laguntza hori, pixkate parregarri izan da, egizateko blokeatu zen lehengo minutuan, eskaerak eskatzia ere, eta, azkenien hoiei lagundu behar zaie, Guk esaten dugunean patronala eta aigea horre irudikatzen da, hor Confebask eta hoi edia patronala, amengo enpresa txikiak eta amengo autonomoak eta langilea dia, hoiek langilea dia, eta hoiek babesa behar dute eta hoiei lagundu inbertzaile ez. Bai, babesik ez badaukate ez delo, argi dake, hau herria bizirik eotetik, herria hilda eotea, pauso txiki bat bakarri do, batetik iztea. Guntza ona izango zen ere herritxarrok herritxan erostia, hori izango zen keston laguntza ere. Aspaldixean hotxura horrek galtzen nahi geha, eta beti aitzaki horietan, ez de topatzen mutrikunde ez da tabla etxen, baina egisa da, herrixan guk, diru laguntzak ez ditue salbatuko xue bilabete.
hemen etorkizuna enbiak egunero, hemen erositza. Gure jendia da, gure familikoa dira, gure ingurukoa dira, eta errixei bizitza ematen dixuna hori da. Azken finean, da dormitorio entzun dut beti mutreko, eta mutreko, azken finean, jote gora, da dormitorio. Da dormitorio. Bai. Bueno, pixka bat, zuek sindikatuan, deiak eta hartuta egiten dituzuela esan dezue, baina, bueno, sindikatu batek, guantzen momentuan gizartean, ze papel betetzen du, ezta zuek ze lan egiten dezue, eta ze zerbitzu eskaintzen dituzue, langileai, herriai ze eskaintzen duzu. Bueno, ezagite, horre, jo nik uste dut hitzeiten. Paso ematen nahi nintzen, zuponi. Respetuz, ezaten, bueno, ametzazten bara hobeto, Patxi zarro da, eta hasi gehiela Patxi. Venga, Patxi. Ez horretxio, naiz, oza, isok hasi geha, repentian, da... Hori da. Pixkat, sindikatuen papera da langileen antolakuntza. Sindikatua erraminta bat izan behar, sindikatua berez ez da zer, erraminta bat da. Pixkat, aldarrikapenak eta langileen beharrak batu eta horren alde defentzan borrokatzia, proiektu baten inguruan borrokatzia. Bakarka ez geha ezer, horri ikusten da, azkenean bakarka ezertago ez dugu balio, eta danon indarra bat inda aurre egin behar diogu egoera honi eta holako egoerai ez. Orduan, sindikatu hori da kontrabotere bada, eta erraminta bat gizartea aldatzeko eta langile klasia babesteko helburu horrekin dintzat. Gehitzeko ez geha enpresa bat, geha afiliatu lankide ez dakit nola zen, afiliatu batzuk kopuruen talde bat, geha bazkide batzuk, gu bentzak gure sindikatuak gure afiliazioetik atatzen du soldata, eta nik usten dut ere hola ibiltzen dela, ez? Ez geha beste sindikatu batzuk bezala hartzen duena diru laguntza estadutikan, handikan ez, autosuficientia geha. Bai geha erraminta bat, eta erraminta hori da antolatzeko, eta bai gero eskaintzen dugu, milaka estrategia. Bai estrategia juridikoak, bai burruka moldiak, baina ez geha bakarrikan sindikatuak. Geha eragile sozial eta politikoak. Horrekin nahi duen zan, benetan geha pertsona multzo handi bat, gozena, handio multzatuta langile pila batekin, nahi dena benetan gizarte justu batekin, eta horren baitxan burrukatzen dugu, ez? Beti onda, baina aspaldi izan, da nik usten dut, amentzak, igual, ni baino geixo dama liberatuta sindikatuan, ni horrezkari izan naiz, baina behar liberatuta zenba bider, ez? Bibidorez, da izaz dizu eitzen, da, hola. Bueno, berentzatu hotela nahi domen dana. Neri molestatzen dit, nire afiliatu batek esaten baditz, ez? Baina, gero beti, deitzen domenean telefono hartzen domenean, ez dugu esaten zu horietako basea. Ez, duten gehala, nintzat, leno.org ipini ginen, oan eus da, hau ipini ginen. ORG, azken finean, hori ezan, ez? Aurre etxen da bezala. Sindikatua erraminta bat, sindikatua danentzat lagundu alduana. Ela esan, lab esan, esteilaz ez, eta guk gure euskal sindikatua bultzatzen ditu. Eta beste sindikatu batzuk ere badozo. Baina azken finean da, zure eskubidea bermatuko dizun, talde multzo bat. Eta hortako badakazu, bada aukera, ez? Eta da, benetan langile klasia auspotzeko beste mugimendu bat, o beste eredu bat. Iten ditugun lanen artean, azkenean aholkularitza hor dago, defentza juridiko hor dago, askotan jendeak ikuste gaitxu gehiago igual defentza juridiko bezala, ez? Zalantza badakat, zeinik galdetuko diot sindikatu gai, ez? Baina, hortarako ere bagaude, baina hori ez da helburua, porque azkenean aholkularitza juridiko baten, lehen esan dugun bezala, legia daude eginda indartzua babesteko. Orduan, legi ez daukagu alde. Guk bai, galdetzen baigu, familikide bat daukate gaixo, zenbat lizentzia daukat. Bueno, holako gauzak ere ite ditugu, baina pixkat gutxi gora bera, Jon eta nere lana da, enpresa ibili, eta enpresa horietako langileek antolatu, ikusi ze arazo dituzten, nola bildu, nola danon artean talde bat osatu, eta enfokatu irten bide batetara, eta behaien defentzak, behaien eskubideen defentza, eta behaien aldarregapenak aurrea emateko. Hori da, pixkat talde lana
erraminta, azken finean, ez? Bai, hor azken finean pentsatzen dugu jendeak defensiban eoteko gauza da, sindikatua ofensiban eotekoela, kontraboteregea, eta kontraboteregean erainetan guk langile dana nahi ditxuna da, aldan lortu eskubide baten txio burruka baten, saiatu ngogea etxen. Askotan langilea beraiek bai izaten dugu eta burruka politxak endia, bueno, hor adibide pila batzuk endianak eta lortu dienak, baina gu erramintxa bagea. Gu azken finean ezkea, bagea izan da metzela deitxu telefonoz da zenbat, egun dakate ama ospitxalien dakatelako, bai nik esate jo, baina supermatuta dakazu segurtasuna zure enpresan, eta ez, eta pagatu izue ez dakiz zer da ez, bai torri danon artean, puntako gea hitzen gau, antolatungo gea, eta benetan intentatuko leu, bentsat, enpresa hortan ematean irabazixak ezingo ditut danon artean berdin haurain, baina bentsat hortikan zuze danentzat. Irabazien kontu hori ez dut uste, irabaziak eskuratzen dituenak repartitzeko intentzioik daukaten. Irabazixak ez bakarrikan ekonomikoak, puntu sozial pila batzuk irabazia. Bai. Indikatuak geixo izesa irabazi ekonomikoa baino langileoentzat, hori erabili izan langileak aurrera botatzeko, baina puntu sozialak ditutak dira. Aimenak eta gauza horiek okutzia. Baina esaten dut askotan, dirua irabazten dijoan hori, askotan irabazi horiek handitzen dira, zure baldintza sozial horiek murriztuz. Eta zenbat eta gehiago murriztu, irabaziak eta gero irabazi hori esaten duzu, baina ondo zaude, iriki esku hori, ez dirutan, esaten dut, baldintza, iriki esku hori, ez? Baina, klaro, behin irabaziak han poltzatik beste ara jondian ian, oiek gehu bueltan ez dira, etortzen desetzu, gaur ere entzuten hunda, eske, ez da gizein edaka, hainbeste galera, eta esatezu, nola galera dakazula? A ber, bai, haizean esaten, hauek piso turistikuak, ez dakizen bat milioiko galera dakela, eta esan dut, barkatu, piso turistikuak lana inbiarko dezue diru hori lortzeko, ez iazu esan galeran zaudetela, eske guri COVID-ak sortu digu ez dakizen bateko galera, eta mundu guztiai sortu dioain ez dakizen bateko galera, eta esatzen, barkatu, lanik ez badezui, ez do, ala lanik ineztun langileai soldata pahatzen dile. Hori da. Parotik, orduan, zuk nondik nahi dezu etortzia ez badezu, etxe hori alkilatu, ez do, baina ez da galera, ez dezu alkilau, ez dezu lanik egin. Hori da betiko diskusioa, ez? Hemen galera ez zerri zete dute. Ite dituzte urte hasieran aurre ikuspen batzuk, irabazi behar dut egun, eta 80 irabazten baldin badet, galerak izan ditut, 10 galdu dut, eta azkenian, pixka bat bai gure lana, hori langileena helaraztia da, ez? Pixka bat konsientzia mobiu, eta batin, gero aholkularitzetik aparte, lan osasunen inguruan lan handia egiten egea, proposamena egiten egea, fiskalidadea, naiz da guri agintariek esate egiten, aber sindikatuek ze pintatzen duen fiskalidadien inguruan hitz egiten, guretzako fiskalidade oso garrantzitsua da. Fiskalidadea da, impuesto zeine patzeitun. Eta hemen argi dago, eta kontrolatuta daude langilea bakarrikan. Guk ordaintze ditugu impuestuak, eta gero diru hori da erabiltzen dana, eta zertako erabiltzen dan, ez? Eta gero, inguru giruen inguruan ere, ingurumena, eta, sindikatua, horietako tresna da, eta, gauz ezberdina asko egite ditugu, eta gore intentzioa da kontrabotere izan, eta langile bere bizitzan eragina dakoan gauz guztietan indartzia eta babestia, bai etxe bizitza, bai osasuna, inguru girua, danak. Bai, eragin dezala, beak indarra egin dezaken leku guztietan. Eragin dezala hor. Ez? Bere arekin. Kontutan izan behar dena da, gehiengo sindikalan txibizketan etxen deu, eta gehiengo sindikalian Euskal Herrixen langile kopuru handi badagoela. Gehiengo sindikal utzakin, alko ginuke, ez da eraldaketa eman hemen ere. Eta hor saiatzen dira, gora berakin,
baina saiatzen gara hori etxen, eragile soziala geha, baina politikoak ere, bai. Azken finean, jendia dako itxuria ezberdintzeko, politika, ez. Gisa biztutzen dezunetik etxian, politika da. Politika, barneratu, jendiak ez doa laule etxen, eta gukea, ahotz horrek ez dakenak ahotzikan, baku saiatzen geha ipintzen ahotz hori. Erki, denbora ere badiko aurrea mutilak, eta... Ezate zian ametzak, odu bete luze jungo da, eta... Hori betzatzen noan, ni behintzat. Ordu betea aia guen geha. Ez dakit, pixka bat revisatu deu, sindikatuen zeregina ere ikusi deu, gauzak hobeto juteko, lana egin, bizitza, soldata doina irabazteko, zuen eragina dakazue. Baina beste leku batzutan dao boteria hori aldatzeko. Mutrikuko herrian gaude zuzenduta oain momentuan, zertara deitzen dituzue mutrikuarrak, zer nola inbiarko genituzke gauzak, igual pixka bat bada ere, gauzak hobetzen, gizarte hontan dauden arazoak mejoratzen, bizitza, segurtasuna, inguru, nola ikusten duzu hori? Zer eskatzen diozue jendiei? Esaten, gauza bat da, bai, zuen parte dian, sindikatuan da zuen sozio dianai, bai, baina ez, orokorrian, guzti jontzat, mezu bat, guzti jontzat, zer? Nik usten dut errespetua dela. Errespetua, hemen gizartea individualizatuta do, pentsatu bio, auzo lan eta olako gauzak ez dut bertetzen, mutrikun bertan zaintza sare bat sortu da, euki ala ez indaga hor badu indaga, sortu ja ere emakume jostunen taldia maskarillak etxeko, mutrikun da kriston potentziala, Eta mutrikun behar dena da, auzo lana, beste izez, hartu danok eta danok batu helburu batekin, lagata aurren itzisa, danok usten ditut da. Nik ere usten ditut, eta beste jena, gero etxea juten genien beste bat. Baina hori da, ez? Errespetuz, danok aurretxea, baina danok errixak intentzatzia. Ez bakutza bere zilborraki. Eta mutrikun, bera, zenbat kultur talde dozen, ze ekitaldi antolatzean, ze gauza etxen dian, muixutruk etxen dia, eta errixan txio etxen dia eta muixutruk. Hori dana enbiago zela nola kapitalizatu, eta bentsate errixai ezan, bera, mutriku, lortu izan dugu urte batzutan, da nik usten dut garai hona diala, garai gorga dialako. Elkartasun hitzak gertatzen dugu, eta elkartasuna da hartu, eta eman ere. Orduan nik usten dut hori xera da. Errespetua eta elkartasuna. Gero alkar hartzia, ez? Hemen, agintariei esan dieu eta esango dieu zer egin behar duen. Hemen 2008an hartutako neurriak ezin di hartu, justu kontrako hartu behar dira. Hemen murrizketakin da eta privatizazioekin da horrekin ez du ezinora, publikoa defendatu beharra dago, eta gero, Jonek aipatu da bezala, gehiengo sindikala, eta, hemen dakat Euskal Herriko eskubide sozialen karta ere, eta, hemen dekalogo bat, edo 10 gauza proposatu ditugu, behien artean ekonomikoa direnak, baita ere, pixkatzu esan duzuna, herriari eskatze zaizkionak, ez? Lurraldeko ekonomia saretzia eta babesteko neurria. Argi dago ekonomia lurraldean errotu beharra daukagula. Herriko dendariak, herriko produktuak, herriko kilometro zero ez bakarrikan publizidadian, pixkat ikusi da gaina krisi honetan zelako balio daukan, eta zelako gauza hona azkeon, inguruan bertan ere, eta, gero lanpostuen defentzateken aparte, indarkeria matxistai aurre egitea, burujabetza aldaketa sozialerako autoritarismoa eta fasismoari aurre egitea, informazio eskubidea, hemen informazio eskubidea teorian dano daukagu, baina nork informatzen gaituen da, notik datorren informazioa, kriston eragina dauka, ez? Eta horretik gaude gehienok danok nahiko manipulatuta, ez? Pixkat Jonek esan doana, eta pixkat danok alkarra hartu, eta linea baten jarri, ez? Pixka bat urtarrilak 30ko grebaren inguruan landu zan bezala,
horrela, zaintza lanak eta gauza horiek, ez? Bueno, orduan, elkartasunakin, alkar babestuz, alkar lagunduz, alkar hartuta gauza berriak einaz, erreibindikazio berriak, eskaera berriak, lorpen berriak, esperantza ez teu galduko, ez da? Dana, honek esaten dut, ekarri du bildurra, ekarri du ezinegona, nahigabia, baina igual baita ere ekarlezake regenerazio bat, ez da? Gizarte regenerazio bat. Bakardade hortatik eta individualismotik kolektibora pasa, eta gero, kolektibitate horrek gauza berriak egin. Alkarrekin, alkar lagunduz, auzolanian, Jonek esan duen bezala, aipatu dituzuen erreibindikazio karta hortan dauden eskubide horiedanak lortzen, eta gutxi gora bera, ia mutrikun behintzat, horietako batzuk eiken ditugun danon artian. Bai, lortuko deu. Nik uste aurrea pausuak eman diala, eta saiatuko gea behintzat eragile sozial bezala, ez pasatzen 2008an pasatu zana, ez? Argi zegoen langileek etzeukatela inongo errurikan krisiarena, eta behaiek, Sarkozitikan hasita adibidez, esatezun kapitalismoa refundatu behar zala, baina handikan 3-4 hilabetera, por encima de vuestras posibilidades. Bizizeate, eta horregatik murrizketak. Orduan, nik uste pixkat konsientzia sozial hori landu, zaindu, eta aukera bat daukagu. Azkenean, krisi bakoitzaren ondoren aukera bat etortzen da, eta nik uste aukera daukagula, pixkat aldatzeko gure bizimodua eta bizitzeko era. Eta etorkizuna. Jon, azkeneko panegirikoa? Azkena esateko. Krisiz ontan ablein dana eredu baten krisiz bat izan da. Aldatu behar bada, dan aldatu behar da. Hemen ez da balixo, gueltau, hauzo lanean gero ez etxeko ez. Eta garbi, bihartzakona da, eta langilea beraiek garbi oki behar deunak. Eta pertsonana garbi oki behar deuna da, zin dara beste krisiz bat pasatu langileen kolkora, o langileen lepotikan. Hori ere ulertu behar da. Eta piramidien B maila gea. Ez, hola gea. Eta langile klasea hemen behian do. Beste dana hola do. Eta hori, ezin badu hola huelti eman, nik hola nahi du huelti eman, baina hola etxen baixo bere nik kontuak noi. Bai, eta langile beldurra bado, baina behido, bagoz laguntzeko. Eta aldia gauza zentzudunaken eta lorpen handixaken. Esperantza hitzak zian, baina gaur esan deu, hau amaitu bihar deula, topa einaz, hartu traua, puspul gabe gelditu zazpazia. Berriketan asko indeu seinalia, baina gora Euskal Herriko langileria, gora langileria, eta eutxi mutriku guazen aurrea. Oso ondo. Topa. Eta mutriko arroi, onaino, gure gaurko solasaldia, nik uste gauza batzuk aztertu ditugula, aztertu ditugula, eta bueno, aurrea begira, begiteak erne eta gogua tinko. Eta buelta emango dio, baina oaingua ez deiela izan betikuen bizkar salbatzeko krisila. Hori da. Nik eskerrik asko eman Mutrikuko udalai aukera hau ematiarren, ez? Ez gea hon lehen esan dizun bezala, kalian ez dago kartelik, ez dago pankartarik, ez dago gauzaik, eta, bueno, eskerrik asko eman aukera hau, pixka bat, Jonek eta nik, eta, bueno, egunero bizi dugun egoera azaltzeko aukera ematiarren, eta eskerrik asko, gu aguantatzeko pazientzia eukiden guztiei ere. Txian egon tian nahi. Hora. Ziko itxu, nondikan kritikak eta ertengo da, ez dakitze esan dizu barakitze, baina egisa plazer bat izan dela aukera hau eukitzeko, eta bentsat iruronartien ongeizketan, entzule pila bat egon goia, eta beraiek ere ateatzen duen zerbait aurrera behi da, mutreko pixka geixo altzatzeko. Hori da,
Eta kritikak izan ditzezela danak positiboak. Guia hemendik aurrean negatiboik izazte behar. Danak positiboak. Kritika jasotzen, onak, txarrak, gure lanen baitan hori. Oandikan ikasteko aukera daukagu. Hori da. Oso ondo ba, mila esker mutilak, eta bat arte, laizter kalian alkar ikusiko dugu. Hori da, kalian ikusi arte. Kalian alkar ikusiko dugu. Mila esker badanoi eta beste bat arte. Venga, agur.